zola argia zitxoela. Arraia, oso ona, aragila ere bai, eta zezanik ez postria. Hombre, loretsu, mendana ona. Arroz keletxe arra zitxo. Etxekua, erra gana hemen. Gustarako. Hombre, nekatuta. Lan pila bat indezu. Bai, gehiagi aukera, gaur nekatuta, bokatu dago. Bai. Bai, siesta pizkatin da, gau barra da. Oso ondo. Aprobetxa gaztiai, da hona aprobetxatu danak. Neska gaztek ezai ekipituko hor da. Hombre, eta nekatetik. Bueno ba, hala, eskerrik asko, Bai, pilar, etorri berriz. Bai, pilar kafe bila etorko nago, gerri zen. Jo. Nere bihotza zegoen Euskal Herriaz pentsatzen. Nere bihotza zegoen Euskal Herriaz pentsatzen. Egun guztiak gauaz gauza bat beti zitzeran oroitzen zer potzin izan bizitzen, hortxon izan ian hemen. Pokrila nas ratnatama, pokrila nas tamayo, a ja se pitam moja draga, šta će biti Hementxe ba, Erminjan izan hauk eta... Erminjan? Bai, sestako eskorreitea, iskat hemen. Endor zalden, bai. Loro itxuko izorpa zen nago zen? Zani, handerri? Handerri, bai. Hori? Musikari egin. Sale besa, zrakrovija, Nikoleza, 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 Nikoleza šta to sija. Nola, ze sorpresa? Trompeta eta guazen. Musika. Ostega, trompeta? Tira. Segi barrua, venga.
Zer horretxua. Agurra gure hande.